Bai. Bueno, gure gaurko azkeneko hitzaldia edo aurkezpena Xabi Paiar Ruizek egingo diguna izango da. Bera da, dagoeneko jakingo duzuen bezala, Donostia 2016ko programa zuzendaria, oso okerrez baldin banago. Eta, bueno, aprobetxatu nahi izan gendu, hemen hainbeste lagun juntatza, bai, Tabakalera, lehen anek aurkeztu diguna, zuei aurkezteko, baina baita ere Donostia 2016 proiektua, da gizuen bezala 2016 datorren urten, hilabete gutxi barru sartuko gara, eta, bueno, berak aurkeztuko digu, proiektua zertan daun, nundi noa jungo dan, eta esan dakoa, mikrofona hemen daukagu, edo zein galdera edo baldin badaukazu, ingo digu gero, bale? Eta bere aurkezpena bukatutakoan, bisita gidatu egingo dugu hemen, esplikatuko dizuet nola ingo du, bale? 3 taldetan ingo duta. Bale, eskerrik asko, lehenik eta behin barkatu beranduteagatik, 77 egun falta dira. 2016erako eta 453 bukadadin. Segundu oro kontatzen dugu gure etxean, hori bai argi dago trafikoa bezalakoa kontrolatu beharko ditugu hobeto 2016an, 2015an oraindik ez ditugu nahi bezain ondo kudeatzen. Barkamen adierazpen horren ondoren bai, xume gaur nire asmoa jakinik hemen egon behar duzuela eta elkartu behartzen dutela, 2 asmo nagusirekin dator ni nolabait zuen gana. Batipat, labur xamar, azken batean gainera nik nolabait kendutako denbora berreskuratu dezadan are laburrago, saiatuko naiz azaltzen zer den 2016 edo zer izango den zehazki 2016ren programa, hemendik oso gutxira iragarriko duguna. Eta bigarren bai, bereziki jakinik kultura mailako teknikari, aditu eta barrak elkartu behar zinetela gaur, bai aprobetxatu nahi duen aukera hau, nolabait nabarmentzeko zein diren interesgarri izan daitezken gauzak nagusiki formazioaren inguruan egingo ditugunak, eta gero besteak beste, proiekturen bat edo beste, edo hildoren bat edo beste, interesgarri izan daitekena zuek ezagutzea, jadanik ezagutzen ez baldin moduzue, gaur behintzat ezagun gertadakizuen informazio hori. Orduan, labur bilduta, Donostia 2016 nondik datorren zer den azaltzeko oso simple jarrita gainera Europako kultur hiriburu bat da programa handi bat. Ekintza handana bat, jarduera handana bat, baina programa horrek helburu ugari bete behar ditu. Oso ondo konfiguratu izan behar da, Europako irizpide batzuen arabera, hain zuzen ere, batzorde batek erabakiko baitu aukeratzen diren edo hautagai diren hirien artean zein izan daitezken aukeratuak. Donostiak aurkeztu zuen proiektua 2011an aukeratua izan zena, zehazki gaiaren muina izan zen elkarrekin bizitzeko kultura edo elkar bizitzarako kultura. Zuetako askok jadanik hau ezaguna izango duzue eta naiz gehiegi luzatuko. Baina bai, kultur teknikariak zareten inean, kontatuko dizkizuet ze arazo dauzkan kultur kudeaketan edo kultur teknikan onelako proiektu batek. Eta lehenbiziko arazoa dago, jadanik esan dudan zerbaitetan. Imaginatu zuek, hemendik 5 urtera egingo duzuen programazioa gaur atera behar duzuela. Eta komunikatiboki pulsoa mantendu, eta are garrantzitsuagoa dena kultur teknikariak zareten inean, kultur sektorearentzat interesgarria izan dadila, kultur sektorearen aurrera pausoetan ez dadila izan atzera gelditzen den zerbait. Eta beraz, gertatuko den gauzatako bat izango da, nahiz eta zuetako asko seguruenik aditu ezin hobeak izan eta ezagutza ezin hobea izan, etorkizunaren iragarletza ez da berez gaur egun ahalmen bat edo nork izan dezakena. Eta beraz, gaur egun asmatu ahalko bagenu, hemendik 5 urtera, kultur kudeaketan eta kulturaren berrikuntzan zer izango den berritzailea, horrek esan nahi du automatikoki gure lurraldeak elukela aurrera egin behar duen beste. Proiektatuko genukelako gaur egungo aldagaietatik. Beraz, 2 zailtasun nagusi behintzat badaude komunikazioan eta kultur eskaintzaren kudeaketa horretan. Baina hortik aurrera, nolabait,
proiektua dago, 2011an bertan publiko egin zen, eta horri nolabait gaur egun forma eman behar izan diogu, lurrera ekarri behar izan dugu, eta beraz, 2016-ren proiektuaz, seguru nago gehiago ezagutuko dituzuela honelako hitzak. Ezagutuko duzu elkarrekin bizitzeko kultura para la convivencia, esan egiten delako, elkarrizketak edo konversaziones, itsasargiak daudela, badaudela energia olatuak, baina nik gaur labur esplikatu nahiko nizueke hori kulturkudeaketako proposamen batean zer den zehazki. Edota guk Bruselan 3 hilabetean behin justifikatu behar dugunean egiten duguna, bai? Zergatik proiektu hau aurrera bai, hemen besteko ekarpena, honek ze eragina daukan, hau noizko egongo den, zergatik gauza batzuk tangibilizatzen diren modu batean edo bestean. Eta orduan azken batean hori irudikatu dizuedana, da 2016ko programak eukiko dituen 3 ildo nagusiak. 2016ko programa, publiko egiten dugunean hemendik gutxira, jasotzen duzuenean, ikusiko duzue batetik eukiko dituela itsasargiak. Eta itsasargi horiek azken batean, kultur kudeatzaile bezala, zer dira? Programazioak. Horren barruan daude ekintzak, daude jarduerak, bai? Prozesuak, kontzertuak, topaketak, instalazioak, erakusketak, bai? Baina itsasargi horiek egiten dutena da, kontzeptualki edo tematikoki banatu egiten dute hori. Bai? Eta oraintxe esalduko dizuet nola egiten den banaketa hori. Beraz, itsasargiak dira programazioaren banaketa egiten dutenak, kaiak nolabaiteko zeharlerro batzuk dira, bai, harreman bat dutenak edo gai batzuk espezifikoki landuko dituztenak, eta gero ere badauden basadak, oso erraz esplikatzen direnak, direla Donostiatik kanpora joango diren ibilgailuak, nolabait proiektuari lotutako gaiak lantzera eta horien inguruko gogoeta egitera. Gutxi gora bera, nik beti pentsatu izan dut Einsteinek esaten zuen ura, espaldin bazara gai bat zure amonari kontatzeko ez zara gai horretan hain aditua. Gure programarekin nik tamalez ja amonarik ez daukat, baina eukiko banu zaila, ezin zailagoa iruditzen zait batzutan esplikatzea. Eta beraz, ariketa hori egiten dut. Eta esan, bale, itsasargiak dira programazioaren atalak, atal horietan zeharlerro batzuk daude kaiak direnak, eta programaz aparte nolabait daude enbaxada batzuk direla Donostiatik kanpora joango diren eta etorriko diren ibilgailu batzuk. Horretaz aparte, programak beste bildo ditu. Elkarrizketak izenekoa, eta elkarrizketak zer da? Jadanik existitzen den kultur programazioan, lurraldean jadanik dauden kultur ekintzatan, nolabaiteko harremanak sortzea, 2016ren helburuak, jaialdi edo gertakari horietan ager daitezen. Azken batean, zertarako egingo dugu guk, jazaldi bat demagun, baldin eta hiriak jadanik jazaldia baldin badu, eta guk 2016ren balioak txerta baditzakegu bere programazioaren baitan. Beraz, elkarrizketa zer da? Gu eta beste eragile baten arteko elkarrizketaren ondorioz, adosten dugu bere ohiko programazio horretan edo hiri honen, lurralde honen eguneroko programazioan egongo dela alegin berezi bat balio berri hauek erantzteko. Eta azkenik energia olatuak, eta hau bukaeran lasaixeago azalduko dizuet, baina energia olatuak dira hilabetero egiten ditugun deialdiak. Proiektuei diruz laguntzeko. Eta kasu honetan, edozein herritarrek, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroako foru lurraldeeko edo Akitaniako edozein herritarrek, artistak edo diru irabazi asmorik gabeko elkartek aurkeztu dezake edozein proiektu. Webgunera jo, informazioa dago, eta hilabetero hauzaz hautatutako 25 donostiarrek bat egiten dute bilera batean, epaitu egiten dituzte proiektu horiek eta erabakitzen dute zeini eman behar zaion laguntza eta zeini ez. Beraz, hirugarren honek, partaidetzari dagokionez badu oso innovadorea den zerbait, eta hala da zehazki, gainera aurten Europako kultur innovazioko sarietan finalista gelditu delako proiektuaren atal hau, 215 proiekturen artean 15 hautatu dituzte finalista eta hau izan da bietako bat, daukan balio handietako bat delako, aurrekontu osoaren 100%, programaren aurrekontuaren 4%, bai, herritarren esku uzten dela erabat. Hor, hautatzen diren gauzak, nik nolabait ez daukat inolako esku hartzerik edo erabakitzerik naizta gustuko edo ez gustuko izan. Baina hau, Bruselan nola saltzen da edo nola azaltzen da, hobeto esan da. Azken batean, programazio bat da, proiektu bat da,
baina ze aldaera dauka nagusiki. Bueno, zehazki, itsasargien eta lehenengo atal horren azalpen nagusia da egin behar izaten duguna. Ze hemengo 3 atal hauen artean, bigarrena eta 3. esan dezagun, oso hirugarrena da prototipatzeko modukoa, eta guk egingo duguna hor da sistematizatuko dugu proiektu horrek zer ematen duen, atal horrek zer ematen duen, eta besteak beste. Eta gertatuko den gauzatako bat adibidez, 3. horrekin egiten ari garena da dokumentatu oso ondo nola den prozesu guztia. Esan dizuet, hausaz edo zoriz aukeratzen direla 25 donostiar kasu honetan. Eta zer gertatu zitzaigun? Lagin representatiboaren bitartez, hori bai. Eta orduan guk gonbidapenak bidali genizkien gizon eta emakumei, eta atera zitzaigun lehenengo datua izan zen emakumeen 80%, ezetz esaten duela. Eta gizonen 80% baietz. Orduan, errepresentatiboa izan dadin, adibidez, gonbidapenetan egin beharra dago ekintza positiboa. Eta moldatu beharra dago. Eta orduan, hori guztia behar bezala jasotzea da gure egitekoetako bat, kulturrekin menei eurei laguntzeaz gain, benetan prototipatuta gera dadin, norbaitek egunen batean, herritarren esku utzi nahi baldin badu, erabaki eskumena ere programazioaren baitan, behintzat guk egin dugun esperimentua ezagutu dezan. Esaten izuen, nagusiki esplikatu beharrekoa itsasargiaen atal hori da, lehenbiziko hori. Eta hori nondik ateratzen da, zer dire itsasargi horiek? 2016an beteko dira 20 urte Delorsek hezkuntzan 21. mendeko erronkak definitu zituela. Eta 4etako bat elkarrekin bizitzen ikastea zen. Delors txostenak zehazki definitzen du horretarako ze urrats eman ditzakegun edo ze balio izan daitezken ezinbesteko horretarako. Orduan, itsasargietako bakoitzak benetan atzean kontzeptualizatua daukana da Delorsen txosteneko balio horietako nagusietako bat gutxienik. Baina horiek garatu egiten dira. Eta beraz, bizitzaren itsasargian askatasun arduratsua da kontzeptua, libertad responsable esaten zuen Delorsek. Nola libre sentitu mugak izanik, ez? Eta azken batean hor dauden proiektu guztiek lotura daukate oso labur jarri dizuet hemen bizitzarekin, bizimodu individual bakarrarekin edo bakarkakoarekin, beraz. Eta horregatik bizimodu orekatu humanista eta jasangarriagoa bilatzen dute. Humanista, humanoa, gizakia, zentroan jarrita, gizartea, jakinik Europan bizi garela, eta beraz, herritar, gizarteko kide eta planetako biztanle bezala definituta. Bakearen itsasargiak lantzen duen kontzeptua zailxeagoa da, eta da bake imperfektua. Eta da, onartzea bakea ez dela inoiz helduko. Bakea ez da helburu bat. Ez gara inoiz helduko esatera, orain bakean bizi gara. Hori da, gerraren absentzian edo hutsunean bizi garela. Eta orduan, hau da, sartzea proiektu kulturaletan, kontzeptu bat esanaz, aztertzezagun benetan, proiektu honei dagokionez, benetan nahi baldin badugu elkarbizitza hobea, ezinbestekoa dela adibidez ulertzea, bakea dela jarrera bat, edo bide luze bat amaigabea dena, eta horrek eskatzen duena elkar ulertzea, giza duintasuna eta beste balio batzuk. Elkartasuna hor egon daitezken proiektuetan zehatzago egon daitezkenak. Beraz, kasu honetan, proiektu horiek guztiek gizarteari eragiten diote, eta asmoa da begirunetsuago, bidezkoago eta solidarioagoa izatea gizartea bera. Eta ahotsak edo ahotsen itsasargiak plural horrekin esan nahi zuena zen elkar ulertzea. Eta horretarako, azken batean da, elkarrekin bizi behar dugu, partekatu behar dugu gizarte hau bera norbanako gisa edo kolektibo gisa, eta beraz, zenbat eta hobeto komunikatu eta hobeto sortu, hobeto ulertuko zaigu ere, beraz gizarte sortzaile, kohesionatu eta pluralagoa. Hau dena ulertuko duzuenez, askoz txosten luzeago bat da, baina horrek nolabait justifikatzen duena da, zergatik askotan, ekimena 2016 sartzeko modukoa da kultur hiriburu izango garen heinean. Ekimen horrek lortzen du benetan kohesioa, lortzen du pluralidade, lortzen du guk horri erantzun behar izaten diogu besteak beste. Eta aldiz, kaiek, aipatu dizkizuedan zeharlerro horiek, lorutura dute Donostiarekin. Eta Donostian nolabait, 5 balio aipatzekotan, edo esatekotan, etorkizuneko Donostian ze gai hartu behar dira tentu handiz edo kontu bereziz kulturaren ikuspegitik. Hizkuntza aniztasuna, berez jadanik
gure proiektuetako batean argi geldituko da Donostia betidanik izan dela eleaniztuna, oso garbi dagoela hori, baina eleaniztasunaren jasangarritasuna da arazoa. Ez, hizkuntza denei ezin zaie leku eman ze bestela, zuek ondo dakizue, paisajistikan bakarrik, karteletan, hizkuntza denei leku eman barko bagenie, kartela baino ez genituzke eukiko. Beraz, hor badago jasangarritasun hori landu beharra eta gure lurraldean are gehiago. Herritarren teknologia edo hiri adimentsuen urratsetan teknologiak nola lagundi ezaguken, lantzen da hirikiaren bitartez. Bestelabek, hibridazioa lantzen du, kultur sektorean zaudeten ezkero, badakizue gaur egun praktika artistiko garaikideetan nagusiki asko lantzen den kontzeptua dela hibridazioa, disiplinen arteko trukeak, baina horretaz gain ere partaidetza nola lortu adieraztea sortzailea ez dela nolabait bere babel godorrean dagoen persona bat berea sortu eta gero erakusten duena, ez? Herritarren partaidetza eta implikazioa lortzea. Pagadi, begira non gauden Tabakaleran, eta gaude Artelekuren Donostian, orain Tabakalerarenean, Kalostrarenean, hainbat izen daude arte garaikideari eta arteari lotuak gure lurraldean, eta beraz, arteak pentsamendu kritikoa lortzeko daukan gaitasuna, da hemendik landu nahi dena. Eta azkenik, azitegia kataletik landu nahi dena, ezagutuko duzue proiekturen bat edo beste, benetan da bitartekaritza artistikoa sustatzea. Bai, lurraldeko ekipamendu kulturaletan, bai artisten eta ikusleen edo bereziki hezkuntza sektorearen arteko distantzia txikituz. Nolabait horrek beste marko bat eman diezazuen egiten dugun horri buruz. Elkarrizketak azaldu dizuet zer den, beraz dedanik saltu egingo dut, eta energia olatuak ere labur-labur esplikatuko dizuet. Jakina honi buruzko informazio gehiago gure webunean aurkituko duzue. Ona helduta beraz, urrengora salto eginik, bai gustatuko litzaidake, esatea, guk Europako Kultur Hiriburutzaren plana egiterakoan zer detektatzen dugu. Bueno, gure egitekoa ere bada Europa hartzea, kultur sektoreari laguntzea Europako proiektuak nola egiten diren ezagutzea, Europan ze laguntza dagoen. Eta hemen, besteak beste, eta usartuko naiz esatera, baina detektatzen duguna da, gure lurraldean, eragile pribatuak direla nagusiki Europako diru laguntzetara jotzen dutenak. Eta aldiz, eragile publiko edo sektore publikoak ez duela oraindik pauso hori eman. Agian, urrun gelditzen ote diren edo oraindik ez daukagu egia esan jakiterik zein den motiboa, baina normalean egin ditugun deialdietara agertzen zaizkigu agente kulturalak eta ez kultur teknikariak garbi izateko. Eta aldiz, zein da paradoxa, normalean Europako kultur proiektuetan sartzeko behar izaten da sistema publikoak eman dezaken solbentzia eta indarra. Eta ez, agente pribatu batek eduki dezaken zalantza edo duda hori, ze askotan gertatu zaigu besteak beste, Europako proiektuak sustatu eta eragile batek ezin baiezkoa ematea, ez delako gai esateko aurrengo 3 urteetan ea mantenduko duen, bere egitura, ea utziko dion, eta solbentzia Europak eskatzen duen zerbaita ezin bestean. Gure formazio eta trebakuntza saioak laburbildu behar ditut hemen, informazioa gure webunean jartzen joango gara dudarik gabe eta orduan hor bisitatu ahal izango duzue. Baina formazioa 2 ataletan banatzen da gure kasuan. Eta formazioa zehazki, hemen hitz egiten dudanean, bai lehen aipatu da nildotik, kultur teknikari, kultur kudeatzaile, artista eta hezkuntzari begira lantzen ditugu nagusiki gure formazio eta trebakuntza atalak. Formazio presentzialari dagokionez, esango nuke 4 ildo nagusi landuko ditugula. Batzuekin hasi gara jadanik, zerbait egin izan dugu, besteak beste, Europako kultur proiektuak nola sortzen diren, nola sortu behar diren, nola idazten diren, zein diren baldintzak, ze zorroztasun eduki behar den proiektua lantzeko garaian, hori guztia jadanik guk 2 deialdi egin izan ditugu, 2 topaketa egin izan ditugu, orain arte, baina datorren urtean ere gutxienez beste 2 egingo ditugu. Horregatik, zergatik egiten dut dei nagusiki esan dizuedan horrengatik. Normalean, eragile kulturalak hurbiltzen zaizkigu, ez kultur teknikariak. Eta ezagutza behintzat izatea ezinbestekoa da egunen batean norbaitek Europara salto egin nahi baldin badu, benetan burokrazia aldetik lan handia delako Europara salto egitea eta ezagutu beharra dago tresna hori. Arte bitartekaritzari dagokionez, bereziki bai azitegiaken aldetik eta beste zenbaiten aldetik, agian jakingo duzu inoiz egin ditugu jadanik topaketak
ekipamendu kulturalak, hezkuntza sektorea eta artistak hurbiltzeko, hala segituko dugu, nagusiki berritzeguneekin egiten dugu lan hezkuntza sektoreari dagokionez, baina datorren urtera begira, bereziki mediazioa nola landu, mediazio planak nola egin da sustatuko duguna. Izan ere, Jaurlaritzarekin bultzatzen ari gara, mediazio planak ezinbesteko bihur daitezela diru laguntzen deialdietan. Gaur egun bereziki adibidez arte eszenikoen kasuan egon dadila mediazio plan gutxieneko bat. Eta beraz, plan hori nola egiten den edo nola gara daiteken, garrantzitsua izan daiteke behar bezala lantzea. Jabetza intelektualarena gure kasuan arazoa handi bat da, oinarritik aipatzen delako gure proiektuak eremu publikoan inguruan lan egingo duela, prokomuna sustatuko duela, gaur egun dauzkagun legeekin mugak zuek ezagutuko dituzuen nik bezain ondo, eta muga nabarmenak dira. Gaur egun gauza bat eremu publikora bideratzeko zailtasunak handiak dira. Eta aldiz, legeak zehazten du diru publikoz sortzen dena, behin lehenengo helburua izan beharko zela eremu publikora bideratzea. Diru publikotik elikatu den heinean. Gero, egia da, ustiapen eskubideekin hori lortu daitekela bolada batean, baina normalean jabetza intelektualaren kasuan ez. Eta beraz, gauza hauek nola kudeatu, eta are gehiago gaur egungo kultur prozesu eta nola kudeatu da gehiago landuko dena. Ze hori, jabetza intelektuala errazagoa da kultur eredu klasikoan, baina hibridazioa gora doan kultur sorkuntzan, improvisazioa gerotan abarmenagoa denean, jabetza intelektualaren eremuak definitzea, performance batean, happening batean adibidez, gauza oso komplikatuak dira, eta hala ere erregulatu beharrekoak. Eta azkenik kultur jardueren ebaluazioa, eta uste dut hau izan daitekela zuentzat interesgarriena maila globalean, hau ere sustatuko dugun beste hildoetako bat da, kulturmetriaren hain zuzen ere. Neurtzea kulturaren inpaktua, baina ez maila ekonomikoan bakarrik. Benetan esatea gizartearen balioi dagokionez, kultur ekintza batek edo programazio batek sustatzen dituen personen arteko ezberdintasunak, genero arraia handitzen duen, badago benetan onartu beharra eta ulertu beharra programatzen dugun kulturak gizartean daukan eragina neurtu daitekela. Eta eragin hori orduan ebaluatzen baldin badugu gai izango gara zuzentzeko, hobetzeko edo nagusiki nonbaitera bideratzeko. Ze gaur-gaurkoz behintzat guk egin dugun informazio bilketan, ebaluazioa egin ere askorik ez da egiten da. Askotan kopuruak jasotzen dira, sexu segregazioa egiten da, baina ez da adibidez, jadanik garatu izan diren zenbait metodo martxan jartzen, adibidez, pertsona baten atsegin maila, zientifikoki neurtzeko prozedurak garatzen ari dira, eta horiek nolabait martxan jarri beharko dira pixkanaka eragin ditzaken nahi beste zalantzekin. Online informazioari dagokionez, bai esan nahiko nuke eta bereziki jadanik martxan dagoelako Asmos Fundazioarekin eta Kultibarekin elkarlanean martxan jarri ditugu 7 ikastaro. Eta gainera 2016 zehazki egin duena hemen da bekak martxan jarri. Nahi duguna benetan delako jendeak beka eskatu eta ikastaroa egin dezala. Eta beraz, kasu honetan, 7 gai definitu genituen kultur kudeaketarako ezinbestekoak izan daitezkenak gaur egun, erronkei aurre egiteko, kulturaren inpaktua da kulturmetriaren azken batean, da kulturaren ebaluazioa neurtu, hemen kasu honetan bai kulturaren inpaktu soziala eta ekonomikoa ere nola neurtzen den azaltzen da. Baina berriz diot guretzat agien erronka nagusia dago hor ez ezik beste maila soziokultural batean neurtzea ere. Kulturrekin zailetzari dagokionez, hau agian kulturteknikarientzat hainbeste ez, baina industria sortzaileak garatu nahi baldin dituzue zuen inguruetan, dudari gabe ekintzailetza kulturala nola egiten den da nola abiatzen den ezagutu beharra dago, bai? Beraz, hau gehiago dago ekonomia sortzailera bideratua. Jabetza intelektuala berriro ere, hemen kasu honetan da monografiko oso bat, Ainara Legardonek maistraki, maizuki esan baino kasu honetan maistraki ematen duena, eta benetan hainbat arlotan oraindik gai hori nola kudeatu behar den kultur sektore guztietan behar bezala definitzeko ezinbesteko urratsa. Kultur proiektu europarrak, presentzialetara jo ezin dezakenak, hemen dauka aukera onlinekoetara jotzeko, kasu honetan hemen lantzen dena zehazki da nola idatzi eta aurkeztu proiektu europar bat.
eta pausoz pauso lantzen da hori guztia. Kultur komunikazioa, ez bakarrik online komunikazioa, baizik eta nik deitzen dudan bezala kulturaren komunikazio divulgatibo optimoa. Egiten dugun hori, balioan behar bezala jarri, esplikatu zer den, gutxietsi gabe, baina errege handi nahiaren trajearen fabulan erori gabe. Hau da, kontatu gabe egiten dugun kultura hori ulerrezin daiteken edo ikusezin daiteken zerbait dela. Publiko berrien kaptazioa esango nuke, hau bai ezinbesteko izan da daitekela gaur egungo irizpideetan. Kasu honetan, hau da orain martxan jarri duguna, gure asmoa izango zen horrek daukan emaitzaren arabera, bai urrengo urratsare egitea publikoen fidelizazioari buruz, hori kultur komunikazioa lantzen da pixka bat, baina horregon daiteke ere nagusiki, eta azkenik kultur kudeaketan parte hartzailea. Hori, partaidetza herritarra bezala nola landu daitekeen proiektuetan. Beraz, horra zenbait formazio bide. Eta azkenik, labur-labur bukatzeko ja pasatzen ari naiz denboran, nahiz eta berandu etorri, zenbait ekimen interesgarri edo aipatu nahiko nituzkenak zuentzat interesgarriak izan daitezkelako, edo zuen inguruko edo herrietako kultur sortzaileentzat. Energia olatuak aipatu dizkizuet jadanik. Hau hilabetero martxan jartzen dugu, eta orain, hemendik oso gutxira iragarriko dugu, deialdi berezi bat 2016ko inauguraziorako ere. Hemen edozein motatako kultur ekimen eta kultura esaten dudanean, kulturaren definizio oso zabalaz ari naiz. Izan daiteke, jadanik babestu izan diren ekimenen artean, denetarik dago daude kontzertuak, hitzaldiak, liburuen itzulpenak, topaketak, mintegiak. Helburua da 2016ren gogunean sartu, hor oinarriak daude. Oinarriak nahita simplifikatu ditugu, kultur kudeaketan aditu ez diren herritarrak ere saia daitezen. Bete dezaten eta hor dauzkagun teknikariak prest daude nolabait laguntzeko, esateko, bueno, hemen hau osatu behar didazu, hau falta behar da, beste hau honela jarri, eta gero guk hortik aurrera esaten nuen bezala, herritarrei pasa, ardora batzordean ebaluatzen dute, ardora izena jarri genion batzordeari, ardora jakingo duzue bai euskaraz, bai gaztelaniaz, da arrainak elkartzen direnean sortzen den bioluminiszentzia. Banaka joaten direnean ez dute distira egiten, elkartzen direnean bai ordea, mar de ardora gaztelaniaz deitzen zaio bestela. Eta beraz hemen nahi genuena zan herritarrak elkartu, distira egin eta energia olatuak sortzea edo elikatzea. 2016 bidea proiektu hau helduko zaizue, baina hein batean ezagutu dezazuen 32 etapatan, martxoaren 27tik urriaren 30era igandero, Euskal Autonomia Erkidego, Nafarroa eta Iparraldean, hainbat etapatan egingo dugu ibilbide luze bat, 2016 bidea izena izango duena, eta ibilbide horietan guztietan kultur programazio bat txertatuko dugu. Jendea gonbidatuz, osasungarria den ibiltzeko ohitura aski gustagarri egiten espaldin bazaie, kulturaren bitartez erakarrita senti daitezen. Badela, ez dakizte kontzertu dagoelako, ez dakizte ekimen, eta hemen bai, bilerak egingo ditugu nolabait sektoreka edo atalka, bailaraka kasu batzuetan edo etaparen arabera, gure asmoa delako lurraldeko kultur eskaintza jadanik inplikatzea edo lotzea ahalik eta ahalegin handiena egin ezagun. Hibrilaldiak proiektua une honetan, hemen aipatu ditudan hurrengo lauak orain irekita dauden deialdiak dira. Hibrilaldiak proiektuak, hibridazio prozesuak eskaintzen dizkie, herritarren elkarte, erakunde, enpresa, erronka bati aurre egin nahi dioten gizataldeei. Erronka esaten dugunean, da zehazti imaginatu, zuen herriko elkarte batek urte pila bat dagoerama programazio bera egiten. Eta sekulaztu pentsatu programazio hori nola berritu, nola egokitu, nik jakin nahi dut Europan gauzak nola dauden, edota hori izan daiteke adibide bat. Proposamena egin, eta guk zer egiten dugu, hibrilaldiak proiektuaren bitartez, gai horretan edo elkarte horretan oso ikuspegi ezberdina izango duen norbait sartu, eta prozesu baten bitartez saiatzen gara horri erantzun bat ematen. Une honetan martxan dauden hibrilaldien artean adibidez, Osakidetza dago. Osakidetzak proposatu zigun, zehazki ospitale batek, gaixoei albiste txar bat emateko prozedura landu nahi zutela. Jakin nahi zutela nola hori behar bezala egin,
bazaudela gauza batzuk, baina landu nahi zutela bereziki. Eta adibidez hori izan daiteke horietako bat, mota guztietako aukerak daude. Eta Ixer antzerki foruma, hau antzerki forum bat da Zapalduaren antzerkian edo Teatro del Oprimidoen oinarritua, azkenengo 30 urteetan gure lurraldean izandako gatazkaren inguruko gogoeta egiteko. Antzerkian oinarrituta 5 sketch ikusten dira eta 5 sketch horiek konpondu gabe daude. 5 egoera dira klimaxera iristen direnean konpontzen ez direnak. Eta egoera horiek dira gutako edonork detektatuko ditugunak. Adibide bat jartzearren, autobus geltoki batean persona bat dago, beste bat iristen da eta kartel bat jartzen du esanaz preso baten ongi etorria dagoela herrian. Inongo momentutan ez da izen propiorik, ez siglarik aipatzen proiektu osoan, ikuskizun osoan. Siglak eta izen propioak ikusleek jartzen dituzte buruetan eta askotan oso ezberdinak. Bai? Kartel hori jarri eta alde egiten du. Beste norbait dator, esanaz, nik ez dut herri honetan bizi nahi, baldin eta persona hau baldin badago, nik banua hemendik. Eta gero beste norbait etortzen da, pozik preso hori berriz datorrelako. Egoera bukatu egiten da. Eta orduan zein da kontua, aktoreak dinamizatzaile bihurtzen dira, publikoarekin hizketan hasi, eta egiten dutena da, har dezagun sketch horietako bat, eta saia gaitezen konpontzen. Augusto Boalek esaten zuen bezala, es un ensayo de la realidad. Azken batean, eszenatokiaren gainean, saiatu hori nola konpontzen den. Proiektu hau martxan dago, eta zergatik aipatzen dizuet, eskaintzen dugu debalde, eskatzen dugu bakarra da, lekua eta komunikazioa egitea. Hau da, edozein elkartek eskadezake hau egiteko, eta guk egiten duguna da zuzenean obra eraman, montatu, eta egin minimo 8 laguneko taldea eskatzen dugu, gehienez 40koa da, 2 orduko iraupena dauka, eta beraz, herrian ere komunikatzea eta zabaltzea eskatzen dugu. Hor jasotzen diren bukaeran, eskatzen zaie denei, konpromiso bat emateko. Egoera horietako bat ikusten dutenean, ze konpromiso hartuko duten. Konpromiso horiek denak bilduko ditugu, eta Donostian garatuko dugun proiektu batean lotuko ditugu. Labore proiektua da une honetan zabalik dagoen deialdi bat Donostiako 7 museoetan site espezifik edo toki horretarako propio sortutako artisten egonaldiak eta proiektuak egiteko, beraz duen inguruan artistak baldin badituzue edo sortzaileak hau izan daiteke aukera lan berezi bat egiteko, eta antzerkigintza berriak proiektua da Victoria Eugenia Arriaga eta Printzipal antzokiekin batera martxan jarri dugun proiektu bat, antzerkigile eta antzerkigintza berriak sortzeko. Deialdi honek 8 idazle bilatzen ditu zehazki, 8 idazle horiek jasoko dutena da beka bat, lehen mailako irakasleekin obra bat sortzeko. Kasu honetan eskatzen zaiena da, obraren proposamen bat egitea. Obra hori garatuko dute lehen mailako tutorekin, Europako masterclassak jasota, eta 8 libreto sortuko dira emaitza bezala. 8 horien artean, Victoria Eugeniak, Arriagak eta Printzipal bana hartu eta ekoitzi egingo dute. Produzitu egingo dituzte eta eskainiko dituzte 3 antzerkietan. Asmoa da horrela pixkanaka fondua sortu eta hori bai antzerkigile berriak izatea gure lurraldean ere. Oso agerikoa bai da, euskarazko adibidez zer esanik ez, baina oro har gure lurraldean sortutako antzezle edo antzerki lan asko ez daudela. Eta uste dut azkar xamarritz egin dut, 10 minutu berandu edu naiz, 10 minutu berandu bukatu dut. Erintzat, 30 minutuko aurkezpena ondo pentsatuan neukan. Zerbait ondo azaldu ez baldin badut, badazpada hor jartzen dizkizuet, Donostia 2016 Twitterren jarraitzeko aukerak, bai neu bestela ere, gure webgunea, eta hori bai, edozein zalantza, edozein konturi erantzuteko orain, prest eta gogotxo naukazte. Eskerrik asko. Bueno, ez dakite galderaik badaun. Bestela, behar esanako bidetik ere jarri zaitezkete harremanetan behaiekin, orduan bisita gidatuak ere kanpon dauzkagunez zain, berdin baduzu egingo dugu